Haurdunaldi erditze eta erditze ondokoa. Osakidetzako profesionalok prestatu ditugu bideo hauek, zure ondoan egon nahi baitugu haurdunaldiaren fase guztietan eta haurra etxean daukazun lehenengo egunetan. Erdi ondoko errekuperazioa, erditzearen ondoriozko orbaina osatzea. Urradura edo episiotomia izan baduzu, masajea eman diezaiokezu orbainari egunean behin pare bat minutuz, elastikotasuna berreskuratzen duen arte. Zauria erabat itxita dagoenean hasi masajea ematen. Busti, zure hatz bihotza, erakuslea eta lodia, landare olio batekin, musketa arrosarekin adibidez. Sartu hatz lodia 2 zentimetro bajinan eta jarri hatz erakuslea eta bihotza kanpoaldean. Egin mugimenduak norabide guztietan, orbain osoa hartuz. Zesarea bidezko erditze bat izan baduzu, masaje honek atxikidurak askatzeko eta elastikotasuna emateko balioko dizu. Bustiatzak landare olio pixka batekin. Hasi 2 eskuekin orbaina bereizteko mugimendua egiten. Goiko aldea gorantz eraman da eta beko aldea beherantz. Jarraitu mugimendua sigisagan egiten. Amaitzeko, egin atximur txikiak inguru horretan. Egin zazu masaje hau egunero 3-5 minutuz, hobera egiten duela nabaritu arte, baina gogoratu orbainak erabat sendatuta egon behar duela masajeak egiten hasteko. Bideo hau lagungarria izatea espero dugu. Gogoratu beti izango gaituzula laguntzeko prest osakidetza eta profesionalok. Eskerrik asko.